2022 urte oparoa. Joan da beste urte bat eta 2022ko jardueren laburpena edo horren barri emoteko etorri gara, ez da. Urte oparoa izan dela esango neuke. Oso oparoa. Betiko jarduerak eta horretan segidu dugu, fin, eskolak emoten, itzulpenak egiten, proiektuak egiten, baina aurten oso proiektu bereziape egin dugu, barritzaileak guretzat, gure esparruaren barruan, eta garrantzitsuape bai gizartean jarri gaitu denak, ez da, aipatuko nukez, mundu benea, geube bagara itsasoa, Peñaskal eskolan edo fundazioan eskola batzuk emon dugu, hori be guretzat importantea izan da, Bizkaierazko itzultzaile neuronala, edo gazteen hizkera hobetzeko podcastak, adibide batzuk aitatzearren. Uste dut urte berezia izan dela zehozelan guretzat. Aurten ganera, barrura begire begin dugu gauza batzuk, kasurako plan estrategiko barriz dugu, barriro be urrengo urteetara begire helburu batzuk ipini dugu, urrengo 4 urteetan jarduteko ez da, egitasmo barri sortzea, laguntzaile sarea, laguntzaileak eta barrizta ugaritu ekarri egin behar ditugu, proiektu barriek, merkataritza arloan eta ekin eta abar, ez da. Hori ipini dugu helburu batzuk oso zehatzak realista bai. Eta egin dugu bardintasun plana bai, komunikazioan bagabiz, kanpoko enpresa bategaz, orduen, hainbat gauza egin dugu urtean zehar. Oso gogoan daukagu ganera prestakuntza beharrezkoa dela. Preminak aldatzen doaz, bitartekoak aldatzen doaz, eta zur egon behar da gizartean orantza doan horretara egiteko geupe. Eta horregaiti prestakuntzari garrantzi handia emoten dutzegu. Eta hau dana zelan egiten da? Hau dana egiten da behar ginen konpromisoari eskerrak. Behargin talde bikaina daukagu eta eureri esker ateraten dire hainbeste gauza urtean zehar dana batera ikusita hainbat direlako eta hain ondo eginda, ez da. Euren konpromisoa barik ezin izango litzateke. Eta eskertu gure dut bai artezkaritzaren konpromisoa, ze sentidu egiten dugu gure alboan dagozala, laguntzeko prest dagozala, eta parte hartzen eta gugaz batera arraunean aurrera egiten dagozala. Eta benetan be eskertzekoa da. Laguntzaileape hor daukagu, satzean guri babesa emoten, eta hori barrizta, ugaritu eta indartu gure dugun esparrua da aurrera begira, baina argi dago danon artean egin behar dugula eta danok batera alkarregaz indar gehiago egingo dugula. Hori da garrantzitsuena eta aurrera begire hori zeda behar duguna. Ikasturte honetan, ohiko eskoletan apur bat gora egin dugu. Berako joerargia dagoen sasoia bada ere. Hortik aparte, Peñaskal zentroan eskolak emoten gabiltza. Guretzat pausu eta esperientzia garrantzitsua izan da. Ikasleak lanbide heziketakoak direlako eta talde asko ditugulako gainera. Erronkatzat hartu dugu. Irakaslanaz eta irakasleak koordinetako ardura daukat. Daukago material guztia bildu, bateratu eta programazioak osotzen gabiz. Eta teknologiari jagokonez be, aurrerantz goaz, bai baliabidetan, bai metodologian. Irakaskuntzeagaz lotuta urteokaz gazteen artean euskerea egokiago erabilteko podcasta prestatu doguz, euren intereseko gaiak kontuan hartuta eta gramatikako argibideakaz. Aurreko urteetan egindako lanari beste 6 ale gehitu deutzaguz, eta oraingoan Enrique Morenteren marrazkiakaz Bilboko leku esanguratsuetan kokatu doguz.
Eleketan programea errekuperau egin dugu, pandemia denboran etenda egondata. Tailer ludikoen bitartez, euskal hizkuntza eta kultura zabaltzea da euron helburua. Begoñazpi ikastolan eta udaletan, Maruri Jataben eta Laukizen egin ditugu olakoak. Normalizazio planetan, bai enpresak, bai erakundeak ditugu bezero. Talde handia dabil horretan beharrean. Ganera, geuk emoten dugu ikastaro bat lanbide horretan jentea trebatzeko. Eta gero, gure lanpoltza osotzeko aukerea emoten deutzegu ikasleei. Normalizazio planak egiten dugu beharlekuetan euskararen erabilera txertatzeko. Gu, teknikariok, laguntzaile gara zeregin horretan, eta hainbat lekutan ematen dugu zerbitzu hori. Caritas, loteriak, Eudel, unibertsitatean, ingenieroetan. Baina beste erabateko lanak be egiten ditugu arlo horregaz lotuta. Kasurako, Bilboko udalaren euskararen aholku batzordearen kudeaketa eroaten dau gure teknikari batek. Eta Mikol eta Ipuin lehiaketa be, Bilboko eskola umeen artean egiten dana, euskerea eta idazmena bultzatzeko geuk kudeatzen dugu. Itzulpen arloa asko aldatzen doa urteokaz. Gurean oraingoz diru iturri garrantzitsua da, baina gogo eta egiten hasita gagoz etorkizunera egokitzeko. Bezeroen aldetik, 100 bezerogaz egin dugu lan azken urtean, eta horretatik 16 bat barriak izan dira. Lan volumenari jagokonez barriz, gitxi gora bera, azken urteotako joerari eutzi deutzagu, gora bera txiki batzuekin. Gero lan egiteko moduan be aldaketak egiten gabiz, 2005-etik gitxi gora bera Trados itzulpen programarekin lanean aritu gara, baina gaur egun itzulpen neuronala gerota indartsuago dabilenez, horrek biak zelan uztartu planeatzen edo pentsatzen gabiltza. Bizkaieraren normalizazioa izan da, eta orain behalantxe da, labeiruren egitekoen artean garrantzitsuenetarikoa. Lexikografia eta gramatika lantzen jarraitzen dugu bide horretan. Hiztegian, hainbat sarrera, azpisarrera eta adiera gehitu ditugu aurtenbe. Horrez ganera, aktualidadeari lotutako lexikoa kontutan hartzen dugu. Bardintasunari buruzkoa, klima aldaketaren ganekoa, bertsolaritzaren ingurukoa, Ukrainako gerrak ekarri dauan lexikoa eta bar. Aurten beste egitasmo berezibi nabarmenduko dugu. Alde batetik, Peñaskal eskolaetarako egiten ibili garan hiztegi tematikoak. Hiztegi tematiko honek euren jakintza arloetara egokituta izan dira, besteak beste egin dugu fabrikazio mekanikoa, ostalaritza eta turismoa, oihalgintza eta komertzioa, guztira 9 jakintza arlo izan dira. Beste alde batetik, bizkairezko itzultzaileen neuronala egiten be ibili gara Bikontech enpresiagaz. Bikontech enpresak gure hiztegiak eta gure gramatikak hartu ditu oinarritzat, eta horretarako geuk emondo dugu irizpideak, eta lagundu deutzegu testeatzen tresna hori be. Egia esateko, Bizkairaren arloan aurrerakuntza itzela da. Aurten arlo barri bat zabaldu dugu, euskera eta beste kultura eta hizkuntza batzuk lotzeko, kulturartekotasuna eta hizkuntza aniztasuna lantzeko. Munduenea, munduko ipuinen etxea. Gure artean bizi diran 10 kulturatako 10 ipuin argitaratu doguz, umentzako ipuinak dira eta jatorrizko hizkuntzan eta euskeraz dagoz. Izan be, umeak eta euskerea kulturen arteko zubia izatea gura izan dugu, holan
alkar hobeto ezagutzeko, loturak estutzeko eta gehiago konpartituteko. Ipuinok irakurteko SS entzuteko moduan badagoz. Kolaboradore askok parte hartu dabe proiektuan, jatorrizko informanteak, testua moldatu dauen idazleak, marrazkilariak, ahotsa ipini dabenak, munduenea proiektu barria izan dela Bairun eta aberasgarria zentzu guztietan. Herri ondarean, herri kulturako arlo eta gai oso ezberdinak lantzen doguz, beti be ondarearen ikuspegitik eta transmisioa bermatzeko helburuagaz. Emaitzak, ganera, hainbat euskarritan zabaltzen ditugu, argitalpenak, ikusentzunezkoak, katalogoak. Berez, ikerketari lotutako arloa da, baina beti zabalkundera bideratuta. Aurten, egitasmo bat nabarmentzekotan, geube bagara itsasoa ekarriko dugu. Geube bagara itsasoa egitasmoan, itsasoagaz lotute eta arrantzagaz lotute emakumeak eginda bezan lanak ezagutu gure izan doguz eta lan horrek balioan ipini eta daukien garrantzia emon. Horretarako, andra horrek ezetuteko, Santurtzire, Lekitxora, Bermeora eta Ondarruko portuetara joan gara eurek egiten dabezan lanak ikusteko eta andra horrek ezetuteko. 20 emakumegaz egon gara, 20 emakume elkarrizketatu doguz, eta eureri batutako testigantzak dire lan honen oinarria. Batutako informazio guzti hori Euskarri bitan argitaratu da, bat da hause eskuartean dekoten liburua, eta bestea sarean ikusi aldozu esan 12 ikusentzunezko labur. Bilboko udalagaz daukagun hitzarmenaren bitartez, ikastolen sorrerari buruzko bideoa eta testua atondu doguz. 1950ko hamarkadan, San Nikolasen lehenengo eskolak edo euskal katekesia hasi ziranetik, 4 ikastola sortu arteko tartea hartu dugu gogoan, auzoetan egindako beste ahalegin batzuk barruan dirala. Orduko gurasoen eta andereñoen alegina eta konpromisoa jaso gura izan da, ahaztu ez daigun. Horrez ganera, Berrizen eta Busturian bideo bana egin dugu, bata industrializazioari buruz eta bestea ermiten ganean. Berrizen eta Bedian liburuska 2 sortu daguz, eta Arratzun bizimodu tradizionalaren ganeko monografia lantzen hasitagagoz. Beste ikerketa arlo bat, toponimia da, eta akabuko urteetan gorantzko jokerea daukala esan lehi. Toponimiak, leku izen da baserrien izenak batez be, interes handie eragiten dabe gizartean. Eta aspaldian, hainbet herritan ibili gara gai hori lantzen. Larrabetzun, Zamudion, Sukarrietan eta Maruri ataben. Udal batzuteatik eskatzen dozkue baserri katalogoen argitalpenak egiteko eta beste batzutan gai horren ganeko bideoak. Gero horretan, behar horretan, agertzen dira baserri hone izenak, bai normalizauak eta bai jenteak ahoz erabiltzen dauzenak, eta baita baserri horren ezaugarriak be. Bilboko toponimiagaz lotuta, udalagaz batera, Uriko leku izenen ganean osotutako artikulu bilduma argitaratu dugu. Oso liburu dotorean, non eta Bilbon. Etnografia atalak bloga, Bizkaiko Foru Aldundiagaz daukagun hitzarmenaren barruan egiten dugu. Astean artikulu bat argitaratzen dugu, era guztietako gaiei buruz. Alegin handia egin dugu kolaboradore barriak lortzen, lurralde desbardinetakoak ganera, lekuan lekuko gaiak jorratu ahal izateko.
Aurten, gurean zebarri bildumaren alebarri bat argitaratu dugu, 6. daia da. Eta urtean zehar blogean argitaratzen diran artikuluetatik 12 aukeratzen dugu, eta horrek sartzen dugu liburuan. Horreri guzti horreri, dokumentazio zentroaren funtsak katalogatzea eta handitzea gehitu behar jako. Liburu, aldizkari, liburuxka, kartel, pegatina, argazki, audio eta bideo sorta handiak batzen doguz urtero gure katalogoan. Hori fondo hori, oinarrizkoa da gure ikerketa eta argitalpenetarako. Laguntzaile taldea barriro hasi da astean beharrean. Lan itzela egiten dabe, benetan estimatzekoa eta eskertzekoa. Labairu Fundazioaren sortzaileetako 2 joan jakuz. Azaroan, Leopoldo Zugasa. Gure argitalpenetan bere estiloa ezarri ebana. Beti Ander Manterolagaz eta Gurutzi Arregigaz batera. Eta Martian, Txomin berezi hartua. Biek bete izan dabez artezkaritzako karguak, eta biak izan dira ohorezko laguntzaileak. Beste alde batetik, abenduan Bilboko udalak Adolfo Arejita Bilboko ospetsu izentau eban. Baita saria emoteko ekitaldi dotorea egin be udaletxean. Eta otsailean, Derioko Seminarioko Zentrumek urtero ospatzen dauen zuaitzegunean, Ander Manterola omendu eban. Seminarioari eta eraikinari lotuta egindako ibilbide personal luzeagaitik eskerrona adierazteko. Gure lanetara etorrita, egitasmoak geutara egiten doguz, baina hainbat bidelagun ditugu. Bizkaia Irratiagaz jarraitzen dugu kolaboratzen, bai euren saioetan parte hartuz, bai eurek sortutako dokumentuak gordez. Alkarren Barri aldizkarirako, hilean artikulu bat prestetan dugu. Dantzariak eta Anuario de Eusko Folklore aldizkarietarako be artikulu bana idatzi dugu. Horrez ganera, unibertsitateakaz eta beste erakunde batzukaz be badaukagu hartu emona. Hitzaldiak emon duguz Mondragon Unibertsitatean eta Euskal Herriko Unibertsitatean, Derioko Euskaltegian, Iralen eta abar. Aurten be Durangoko azokan egon gara, baina oraingoan urteko nobedadeak bakarrik eroan doguz. Eta nabarmentzekoa da, Sagu Ganbaran mundueneako ipuinen aurkezpena egin genduala ipuin kontalaria eta marrazkilaria alkarregaz jarrita. Izan be, zabalkundeari begira asko lantzen duguz gure proiektuen aurkezpenak. Alde horretatik, batzuk benetan oihartzun handia eukidabe, eta edabideetan agertzeko aukerea emon deuskue. Honezkero, 2023 aurrera doa, eta aurtengo lanakaz buru belarri gabiz. Aurrekoak besteko interesgarriak eta gizartearentzat onuragarriak izatea espero dugu. Alan izango alda.